Txaldeon. Ondo. Jode, atzo egon nituan garikin. Zer gari? Eta eskuminek emateko gari udalekutakoa. Dunakua, hostia, bai, claro. Jode, jolasearrak iten izkianan, Bai, niak horretaiz patetaz, perfecto. Osea, meriendia lortzeko gauza trukatu behar ginula eta hola. Jode, hola papo, Dana gaina gratis, eze patzeke. Hola bizizekik, Bai. Sarote idatzukin. Nahi duen danak. Da gaur, Gure lehiakidok, hortara jolastuko dute. hauxe da, espezialistak. Nork ez du jolastu udalekutan edo eskolan? Zerbait trukatuz gauza hobea lortzera. Ba gaur gure lehiakideak horretan txarituko dira. Baina zein dira gure lehiakideak? Goazen ba, gure gaurko lau protagonistak ezagutzera. Kaixo, gu Ane eta Txomin garen? eta 19 urte ditugu. Apa, gu Urreta Maiga eta hemen gare. Gu Angel Arkoaga eta ikusio programa berria dagoela eta irabaztera datoz. Ni Gasteiztarra naiz eta Salamankan ikasten dut gizarte langintza. Nik Gasteizko kontserbatorioan ikasten dut. Txikitatik bizilagunak izanga eta urtero apunta bizanga herriko jaietako hortia lehiaketan eta beti irabazi izan dugu. Orduan hemen, ze pasatzean. Hurrengo urtean jungo gea Erasmusera eta Gatoz praktikatzen apur bat sukaldian, bertan hobeto manejetako. bai, demostratzeko gu Kapaz garela, horretarako. Hori da. Izena dion bezala, gaurkoan espeziekin jolasten arituko gara. Gaurkoan kurria edo oregano aukeratu beharko dute. Lehiakideek bat hautatu eta bestea trukatuz, herrian zehar beste 3 osagai gutxienez lortu beharko dituzte. Hala nola, platerrobena eginez. Eta irabazleak espezia listoak izango dira. Beraz, lehenengo taldeak, ze espezia aukeratuko du? Kurria. Kurria ados. Eta bigarrenak? Guk oreganoa. Vale, ados. Orduan, zuek kurria edukiko duzue trukatzeko eta zuek oreganoa. 30 minutu izango dituzue, zuen osagaiak trukatuz, 3 osagai lortzeko gutxienez. Prest? Bai. 3, 2, 1, hasi! Baina, ze egingo dugu honekin? Aldatu eta adibidez, gure platerra izan alda Oilaskoa. oilaskoa, egia da. Arroza oilaskoarekin eta kurri saltza. Behar gea korrika. Guazen. Mendik ez da ezer, hau zer isua da. Baina hau kristo egintzia, tu. Kurri saltatu diogoen. Makarroi batzuko, no? Oreganoakin, Bai, ez? baina nata bio gaitza. Bueno, ematu eskuena. Eta makarroiak, Makarroiak, baina eman inbio eskue. oin lortuko zeze. Tenemos que intercambiar un bote de orégano por comida. Sí, vale. Pues lo que tú digas de intercambiar. Una naranja, Vale. plátano... Trukatu dugu oreganoa Laranja eta tipula batengatik. eta geratuko gea tipularekin gure platera egiteko. Eta aldatuko un naranja beste gauza batengatik. Bai, así que goaz. Barkatu, ez daukagu hau aldatzeko, ez dakit daukazen zehose aldatzeko janari. Kriston frixo algat. Momentu bat, albasa etxera igo edo. Zena zue. Makarri batzuk edo beste txorradan bat. Txukaldatzeko da. Venga, momentu batean aldo dut. Jo, eskerrik asko, benetan. Hau honbetzugu, ze. Vale, perfecto, ondo etortu. Le, Eskerrik asko, agur. Vale. Grabatzen ari gea gauza bat, sartu alde? Sukalde programa bat da. Orduen gauzia da oregano pote batetik kutia lortzen osagaiak plater bat itxeko. Gu belditzen ganarazia eta zuek. Hori da. Y es que... Eskerrik asko, agur. bueno, orain, Oilasko petxuga bat lortu Bai. dugu. Laranja bat, oilasko petxuga batengatik. Eta listo, ya dakagu produkto principala. Hori da. Bai. Ba, igual oin laguntzeko Claro, oilaskoa hori. edo arroza. adibidez. Arroza, bai. Uste dut ideia ona dela. Así que, bueno, goaz. Harine irakasle izan zen, tu. Kriston manixia, zozta. Baten bada, garrano, ez dago ino. hobeto, txartu.
Apa, aldatuko eskuzue. Baio. Vale, bueno, vale. Bai, venga, eskerrik asko. Agur. Hau da bidez? Vale. Bai. Arrasaten, osea, Eman digute Ogi barra bat. Ez dugu trukatu ezer, eta jendea supermaja bergara. bai. Ogia, nola ez du asko pegatzen gure platerrarekin. Aldatuko dugu Beste gauza batengatik. horia. Adibidez, nata edo arrosak ongi geratzen zaigu gure platerrean. Apa, gabiz grabatzen programa bat, eta bihou Tomate y... hago pechar a los macarrones. Ah, vale. Sí. Bai, Vale, eskerrik asko. Toma, pati. No, pues quedamos para otra cosa. Ai, eskerrik Vale. asko. Sí, Ale, Vale, agur. eskerrik asko. Agur. Apa, barkatu. Kaixo, badaukak. Aldatuko zuzkuzun? Bai, konforme. Ai, mila esker. Eskerrik asko. Ala ba. Eskerrik asko. Agur. Posible izango zen tipula bat emutia honen truke. Eskerrik asko. Bau. Ale, agur. Eta 2 euro eta piku, bertako foru txorta batzuk, esaten da. Bai, bai, bai. Eskerrik asko. Apa, Carne. Sí. Vale. eskerrik asko. Ale, agur. Posible izango zen ematia hogi barra bat. Bueno, netza biot, baina... Zema biozu. Bakarrekin nahiko dauko. Ekin nahiko. Bai. Eskerrik asko. Ale, agur. Saltza egiteko zerbait, tipo, que le dé como contundencia. Porrua aldatu indeu, Bi jogurrengatik, Bai. jogur naturalak. así que honekin saltza egingo aldeu. Ez dakigu nola geratuko den, baina bueno. Saiatuko gare, Bai. ez? Hau trukatzea gazta izatu bat, egiteko makarroi botatzeko. Bai, perfecto. Eskerrik asko. Ale. Hori, aborreko, egingo de honek. Bai, inbokadilua. Ale, agur. Aber dauko tipulia, tomatia, aragisa gazta. Eta makarroia. Hoi da. Así que ya dakagu dana, prest gure platerra egiteko. Hori da, sukalea jungo gare. Bai. Lehiakideok bigarren frogara heldu gara. Oraingoan, kalean lortu duzuen horrekin, zerbait sukaldatu beharko duzue. Bueno, hasi nintzen ostalaritza eskolan, sukaldaritza ikesten, eta han ezagutu nauen igor. Sortu jakuen aukeri hau erosteko, jota desastre baten jeseuen baserri hau. Eta 2001 zabaldu gauen azaroak 24an. Hemen hasi gitzen lanien, eta esan, bueno, binotekatxo bat ipiniko, hasi un poco mono y tal. Zer da nire lana, ez da? Bueno, nire lana izango zen, jendia aholkatzie ardau bat gustora erateko. Zer hartuko daue? Lana ondo itxen badot, ardauen botile utzi geratu biko zen. Ninaz, puntu hori ekoizli eta bezeruan arteko kaminotxua. Egetorri, Maider. Kaixo gaztiak, zelan? Moduz, ondo, bai. Bueno, a ber, ze moduz moldatu dizen honek, ez da? Baukazu aholkun bat ere emateko? Bueno, tranquil egoteko, oso ondo organizatzeko eta talde lana oso garrantzitsua da, bata bestekin komunikatzeko eta, bueno, azkenengo plater hori goxo hori, aber ondo urtetzen den. Sukaldario prest? Bai! 3, 2, 1, sukaldatzea! A mí ponme a hacer partituras. Vale. Gustuko negozu? Jarri makarrean. Dale. Jarri makarrean. Antzixa bia. Badoia? Bai, zeta zabitz. Bueno, gabiz lehenengo tipulia itxen, botatzeko inara gisa eta gero tomatia itxeko. Aukela noiz botako duzu? Hau ontxe jarri dugu, así que pixkate kolori hartu denean ordua. Gero tipula bakarrika, ez da? Bai, Gero aukela botako duzu eta gero tomatie. hoi da. Vale. izango zaizatzen. Oso ongi. Bueno, orain saltza bat egiten ari gea, jarri dugu tipula eta porruak sartzen batian. Bai, jaskoarekin jarriko dugu
saltza egitea. Eta zue berotu bigarren saltzi, edemo, horixa. Gero jarri ea oi askoarekin eta gero ja jarri en plan... Oso ondo, gu behiz etorriko, bale? Animo. Vale. Venga. Mila esker. Es que no oso, gaizki. Bai, fuertegi jarri dut aherren jau. Errepikatu mi dozu, ezta? Bai. Bai. Bueno, bestela orduen, hori irekitzen da. Bai. Zari ostelak ikulakin, ezta? Bai. Eta aragisa eta tomatia. Baina, espeziali bota bidut zuen? Oreganoa, bukaera, bai. Vale, oso ondo. Ez da pila gaixa, bai? Zer zer gaiz, jo? Bai, super. Bai, ez? Hola, bida. Hori dana gordeni doie? Egin, Bai, bai. pasado. Eta oi askoa egin deu, sarte eta berdinean... Sardakin berdinean. Bai, bai, horia. Eta orain saltza botako deu. Eta gero oin horrekin zarengo duzu, Berriro sartu. Osea, horregatik doka... Minutu bat. Dastatu eta bueno. Bai. Super ongi. Egon biko nintzen lo. Eskura! Lehiakideok aurkeztu zuen platerak. Bueno, lehenengo taldean eta txomin, zen buz ikusitate. Bueno, uste baino beto, uste dute bisok pozik eratu garela, erantzunakin. Zelan deitzen da, platera? Indietara deitzen da, nola kurrixa erabili dugu, horrekin zer ikusi xaraton izen bat jarri nahi ginen, eta holan geratu da. Beste taldean, zen buz ikusitate. Gure baterrain izena da Angesanko piztina. Dago makarrai batzuk, aragisa eta kipuliakin, eta tomate asko. Oregano. Eta oreganoa, eta gainetik gaztaia bota jau bai. Bueno, baina horrek iduzue horre... gatazkatxon bat, baina bideratu duzue oso ondo, ezta? Bai, denboria junkau, baina bueno. Baina atara duzue platera eta, bueno, ontsi daztatuko dugu, berze emozionatu ditzen, ezta? Hori da, bain guk probauko dugu eta eskerrik asko platera ematik. Gaztatuko dugu? Bai. A berra. Bueno, probatu dugu. Bai, oilaskua jugosua da. Bai. Agian nik esango nauen arroza pitxintxo bat pasau dela horre egosteko puntu horretatik, baina, bueno, saltziekin be bai, beste gozotasun bat emoten dut zor. Baina nire partez zorionak. Bai. Bueno, eta bain, Angesako pestiniak izartuko ba. Zelan jango dugu platu hau? Kutxariakin egon. Kutxariakin? Bueno, kutxaria zelan ez dakogun, betik hartuko dugu lan apur bat. Makarroia ondo egositxe dago. Bai. Azkenean hor zailtasun apur bat egon da, baina oso ondo dago. Okela xamurra dago. Nik agian botako notzen tomati azukar puntutxo bat, ze hor ikastasun puntutxo bat badauko. Zarionako. Bueno, ba hoin delibera bingo eta esango txu. Ez dakit. Gisa da oreganoa izan da platerran importantiena izan bizana berez, eta guztua hondirik. Claro, ez dago protagonismorik, ez da? Azkenean makarroiak... Eta tomatiak danaken. Eta berez platera oso dago, osa puntua igual apurtxo bat lantzeko, baina... Eta gisa da honek gehitxu hau arriesgau diala, hau bastante irralo fácil da, hau egisa da baukela merito hori da. Bueno, deliberatu dugu. Onartu jau zaila izan dara, bakoitzak bere alde ona eta bere alde txarra zeuzkan.
Azkenean zailtasun aldetik eta apur bat desberdina dalako, plateran nahiko goxua zauen eta pentsau dugu irabazlea izango dela Txomin eta Ane. Zorionak! Goxua zauen eta animatzen zentzuztegu jarraiketan, pisina horrekin. Eskerrik asko lehekideok.